bi kontuak oso. Bai. Irudi politia, Venga, ala. Hasiko ya? Bueno, egun honen aurretik beste prentsa horreko bat egun da eta bizkanate kazetariak eta nik uste banatuta da biltzala, baina badakit batzuk hemen da beste batzuk estreminetik jarraitzen ari izatela, así que eskerrik asko denoi. Gaur Basoti Fundazio antolatzen nahi den, lehenengo Basotik txirrindulari bira aurkeztera gatoz. Ekitaldia urriaren 25ean izango da Deban, eta gazteei zein txirrindulari zalei zuzendutako jaialdi berezi bat izango da. Ekintza honen edo ekimen honen xehetasunak Basotikeko gerenteak Jon Ander Ostolazek emango ditu, baina nik labur-labur bai azaldu nahiko nukela zein izan den birau antolatzearen arrazoi nagusia, ez? Nik ohitura daukat esateko, eta nik uste gehiagok ere bai, ezagutzen den hori bakarrik maitatzen dela, o maita daitekela, eta Basotik bira jaialdi honen helburua hoixe da, ez? Gure lurraldeko basoak ezagutzera ematea. Horrela lortuko degulakon, ezagutzaren bidez, gizarteak ezagutzearen bidez, maitatzea eta gero errespetatzea ere bai, ez? Eta hori nola egin nahi dugu, gure lurraldean oso errututa dagoen kirol batekin txirrindularitzarekin, eta gure basoak uztartuz, txirrindularitza eta basoak eta natura uztartuz, ez? Txirrindularitza gure ingurune naturalean praktikatzen dan kirol bada, osasuna eta kirol honetaz baliatu nahiko genuke oraingoan gure landa eremu hau eta basoak gizarteratzeko. Izan ere, baso kudeak eta kolaboratiboa eta jasangarria zari geranean, ez gera bakarrik basoaren gestioz hitz egiten ari, baizik eta espazioen zaintzeaz ere bai, ez? Eta hau esan eta moduan zaindu daiteke gizarteak Gipuzkoarro gure basoa ezagutzen baldin dugu, ez? Muchas veces decimos que solo se puede querer o amar lo que se conoce, ¿no? La Vuelta Ciclista o la iniciativa que presentamos hoy, que organiza la Fundación Basotik, tiene precisamente ese objetivo, ¿no? Dar a conocer nuestro entorno natural, nuestros bosques, a través de una actividad saludable y tan arraigada como es el ciclismo en nuestro país, ¿no? Y mediante esta iniciativa lo que queremos es contribuir a que las y los guipuzcoanos y todas aquellas personas que se acerquen a disfrutar de esta marcha ciclista conozcan nuestro entorno natural, nuestros bosques y su valor. Porque siempre decimos que la gestión sostenible y colectiva no depende solamente de las instituciones o fundaciones como Basotik, requiere también del cuidado de la ciudadanía, ¿no? Del respeto hacia ese patrimonio natural. Kudeaketa kolektiboa eta jasangarria ezin da erakundeetatik bakarrik egin, ez? Gizarte osoaren parte hartzea ezinbestekoa da, eta horregatik nahi dugu basoa gure herritarrei gerturatu, bai gaur aurkezten dugun ekimen honen bidez, eta aurrerantzean ere Basotikek antolatuko ditugun gehiagorekin batera, azken batean ezagutzea delako maitatzeko lehen urratsa. Guzti horregatik, gonbidapena luzatu nahi dizuegu, urriaren 25ean Debara gerturatu eta ekitaldi edo jaialdi honetan parte hartu dezazuen, eta orain Jon Ander Ostolaza Basotikeko gerenteak emango ditu pixkat jaialdiaren xehetasun gehiago, ez? Jon Ander? Eskerrik asko, Xabier. Diputatok aipatu bezala Basotik Fundazioarentzako ezinbestekoa da. Gizartea sentsibilizatzea gure basoek duten garrantziaz, eta zentzu honetan aurten hainbat ekimen jarri ditugu martxan, eta dagoeneko 1000 pertsona baino gehiagok hartu dute parte, baino gaur aurkezten dugun ekimen hau bereziki polita eta berezia da guretzako, ez? Gure, lehenengo Basotik txirrindulari festa honekin, txirrindularitza eta basoa uztartzen ditugu, basoen garrantzia azpimarratzeko,
eta lan honetan bestetan bezala elkarlanean aritu gera, eta sekulako bidelagunak izango ditugu lehenengo txirrindulari festa hau antolatze aldera. Lehenengo eta behin Euskadi Fundazioa eta OZETA izango ditugu, Euskal Herriko txirrindularitza munduko eragile nagusinak izango genituzke. Hontaz gain, Debako udaletxeak eman digun laguntza eta 11 bat txirrindulari taldeak eman digun laguntza ezinbestekoak izan dira. Eta gainera, eguna modu polit batean bukatu ahal izateko, baserria kilometro zero eta Eusko Labelek ere laguntza emango digute festa borobiltze aldera. Zehaztasunetan sartzeko pixka bat, Basotik txirrindulari festak bi ekitaldi desberdinek osatuko dute. Lehenengo Basotik zikloturista martxa izango dugu, 89 kilometroko ibilaldi bat, ibilaldi lasai bat, garrantzitsua ez lehiakorra dela aipatzea. Ibilaldia parte hartu ahal izateko izena eman behar da Rock the Sport plataformaren bidez. Naiz federatua izan edo ez federatua izan, doakoa izango da bertan parte hartzea. Goizeko 8:30 elkartuko gera Debako Alamedako kioskoan, eta goizeko 9:00 emango diogu hasiera txirrindularitza birari. Lehenengo dorsalak eman eta parte hartzaileen poltsa jaso ondoren, eta noski parte hartzaile guztientzako opari sorta polit bat ere izango dugu bertan. Eta ondoren txirrindulari txiki festa izango dugu, familiei eta umei zuzendutakoa, 4 kilometroko bira txiki bat, eta ondoren ginkana polit bateko osatutakoa. Kasu honetan izen ematea ez da beharrezkoa izango, eta 10:30 elkartuko gera Debako kioskuan, 11 inguruan hasiera eman ahal izateko. Eta noski bertatzaile txikiek ere opari polit batzuk izango dituzte parte hartzearren. Eta ondoren, ezaugarri berezi bezala, aipatzekoa bi bizikleta soskatutuko ditugu. Euretako bat Euskadi Fundazioko txirrindulariak erabiltzen duten bizikleta profesional bat izango da, zikloturista martxan parte hartzen dutenentzako, eta ondoren parte hartzaile txikienentzako mendiko bizikleta bat soskatutuko dugu. Eta normala dan bezala, eta Gipuzkoan egon da modu on batian festa bukatzeko baskari bat prestatuko dugu, Alamedan bertan. Ordu bataka aldera hasiko da, parrilla bat, musika eta festa giro batian guztia ondo bukatzeko. Eta guretzat berezia egiten duen ezaugarrietako bat izango da Euskadi Fundazioko txirrindulari profesionalek parte hartuko dutela, bira honetan, bai txikiekin eta bai zikloturistekin, mutilak eta neskak izango ditugu bertan. Eta pixkat Aitor Galdosi hitza eman aurretik, erderaz labur-labur, para nosotros, para la Fundación Basotik, que ya llevamos todo el año poniendo en marcha diferentes iniciativas para visibilizar la importancia que tienen los bosques, actividades en las que ya han participado más de 1000 personas. Esta es una iniciativa especialmente bonita, ¿no?, en la que unamos el ciclismo y el bosque. Esta iniciativa, la que hemos llamado Lehenengo Basotik Txirrindulari Festa, que tendrá lugar el 25 de octubre en Deba. Es especial, por un lado, porque contamos con unos compañeros de viaje, los mejores que podíamos tener. Por un lado, tenemos a Euskadi Fundazioa y a OZETA como principales organizaciones del mundo ciclista de Euskadi, que vienen a garantizar la calidad del acto. Por otro lado, el Ayuntamiento de Deba y Amaikabat, que nos están ayudando en la organización del acto, y también Baserria Kilómetro Cero y Euskolabel para terminar amenizando todo esto con una fiesta. El día contará con dos actividades diferenciadas. Por un lado tendremos la Basotik Marcha Cicloturista, dirigido a gente que suele andar habitualmente encima de la bici, un recorrido de 89 kilómetros, no competitivo, pero para el que será necesario inscribirse en la plataforma Rock the Sport. No será necesario, es decir, la participación será gratuita tanto para aquellos ciclistas federados como no federados. Nos encontraremos a las 8:30 en el kiosco de la Alameda de Deba para repartir los dorsales y las bolsas, y el recorrido dará comienzo a eso de las 9 de la mañana. Y por otro lado tendremos la Txirrindulari Txiki Festa, dirigido a un público más infantil, juvenil y a sus familias, con un bonito recorrido de 4 kilómetros y una gincana posterior. Para la participación de los niños no será necesaria la inscripción, y nos encontraremos a las 10:30
en la Alameda de Deva para dar comienzo a la jornada a eso de las 11. Y bueno, entre las características más importantes de la jornada tenemos el reparto de 2 bicis entre los participantes. Por un lado, una bicicleta que utilizan los ciclistas del Euskadi Fundazioa, que sortearemos entre aquellos participantes del circuito cicloturista, y por otro lado una bici de montaña para los más pequeños. Y todo esto, por supuesto, amenizado a eso de la 1 de la tarde con una parrillada, música y un ambiente festivo para todos los participantes. En cualquier caso, para aquellos que quieran inscribirse o tener más información, pueden buscar la información en nuestra página web, basotik.eus. Y dicho esto, doy palabra ya a Aitor Galdós. Bale, egunon guztioi, eta Euskadi Fundazioarentzako eta laboralkuntza taldentzako ohore bada, ekitaldi honetan egotia, parte hartzen dugu baloria, eta importantea da, aipatu duzun gauza guztiak, eta bi martxetan hartuko dugu parte, bai txiki martxetan, rekorrido txikisa izango da Deban, eta gero zikloturistan 80ko buelta batian nagusientzako, eta bai batian eta bai bestian gure txirrindulariak egongo dira, bai neskak eta mutilak, eta aipatuko nuke Naia Mondarain, gurekin dago gaur, baina Idoia Eraso, Ane Santesteban, Uso Ostolaza, eta beste txirrindulari batzuk harturatuko dira, eta espero dugu jende asko etortzia eta egun politza pasatzia. Orain pasatuko jotitza Debako alkateari, esango dezu Deban zergatik ez, nik uste neurri batean aipatu dirala ez, motiboak. Debak itxasua eta mendia dauzka, itziar lasalde hori, ikusten genuen ibilbide egoki bat egin zitekela, ez, Gipuzkoa irudikatzen duen natura, ez, bere osotasunen irudikatzen duen zirkuitu bat egin zitekela, baita ere dauka txirrindularitza munduaren inguruko elkarte eta ez, erakundeak eta historiko bat ere badauka, eta gero gerturatu ginenean udalaren aldetik ere eduki genuen harrera ezin hobea izan zen, eskartzeko da benetan, eta ea ze esaten diguzun. Egun guztioi. Nik leheniko eta behin eskerrak eman nahiko nizkioke Basotik Fundazioari, lehen edizio hau, Basotik biraren lehenengo edizio hau Debara ekartzeagatik. Ohore handia da, gure udalerriarentzat, kirola, natura eta komunitatea batzen dituen ekitaldi hau jasotzea, eta bidean gainera gure basoak eta gure ingurune naturala balioan jartzen dituela ikusita. Horrelako ekimenek bizi ohitura aktibo eta jasangarriak sustatzen dituzte, eta kirolaz gozatzen dugun bitartean gure ingurumena zaintzearen garrantzia ere gogorarazten digute. Herriko elkarte eta kolektiboen parte hartzearekin egun handia eta herrikoia izango den inolako zalantzarik ere ez dugu. Lehenengo zikloturista martxa, txiki festa, ginkana, parrillada, musika, Deba, kirolaren, naturaren eta komunitatearen topagune izango da urriaren 25. Beraz, beste behin, eskerrik asko fundazioari, Basotik Fundazioari, gure herrian konfiantza izateagatik eta guztiz partekatzen ditugun balioak sustatzeagatik. Eskerrik asko. Egon diguna egiten digun, egun hortan, loreak edo nun jartzen dio, lehiz gatzagan edo jartzen dira, ez da ermita batzean edo. Dorletako amarrekinari loreak edo jarriko izkio, eta egun nun bate izan dira. Eta ez dakit galderaren bate edo baldima daukazue? Ez. Gaur mezuak... Argazki bat ateko dugu kanpoan? Bale? Bai. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko.